Iker Mintegi, Laboral Kutxa taldeko txirrindularia, gaur irabazle Iturmendi torneo euskaldunen. Zorionak, eguna ezin hobea gaur etxea irabazten, nola izan da eguna? Bai, eskerrik asko, eguna oso gogorra joan da ez, egun osoa ataketara joan gara, taldea joaten zen aurreraka, baina zen lasterketa mozten, eta gero azkenean 8 alditan Altamira igota, azkenean lasterketa asko gortu da, eta azkenean taldetxo bat egin gara, gu taldea maioria ginen, eta orduan jolastu ditugu gure bazak, lehenengo Zubeldia aurrera joan da, uste genuen iritsi behar zela, baina gero azkenean justu urdiainen repetxoan harrapatu dugu, eta horren jo dut, eta helmugaraino. Azken bueltan, ikusi dugu Zubeldia berrogei segundo lortu du azken mendatean. Nola planteatu duzuek, pentsatuta zegoen zuk iesa egiteko, ala Caja Laboralen segun ze indarrak ateratzen nolabait edozein korredoreak? Bueno, azkenean ni ondo nago, baina denak gaude oso ondo, Zubeldia kalde egin du, eta saiatu gara bera iristen ez, atzerik 3 joaten ginen, maioria ginen, eta utxuneak tapatzen, eta gero azkenan ikusi dugunean harrapatu dugula, ni indarrekin juten nintzen, jo egin dut eta helmugaraino. Zorionak eskerrik asko, Iker. Eskerrik asko zuei.